Eta, zoben, patakor, tripaundi, eta neska bat. Ikara lokazatan ibiltzea, puskera botazia, zikietekin egotea, gustatzen zaion. Eta gai ezen zen, maixike. Bai, eta iruak beti goten zean elkarreken. Eta beraiek ziren, ez ziren piratak, ziren bide laburra. Bakitu zer ziren bide laburra? Zer mara? Badago, bide laburrak oso ezaguna dena. Bizte dena xerguteko basoan. Emakonek, ilargune. Nire talde guztiak ilargune, ilargune.